Bueno, bideo honetan azalduko dizuet berdinketa metodoa zelan aplikatzen da. Bueno, hasteko daukago hemen sistema eta sistema honetan guk aukeratu behar ditu. Edo x edo y ekuazio bietan bakantzeko. Aukeratzen da normalean ba errezen bakantzen dana, hori konturatzen bazari. Baina berdin dio, edo x edo y. Kasu honetan, behian x-a bakarri dagoenez, errez bakantzen da hemengua, x berdin, minus bost, gehi iru i, tardun, iru x, izango zan, minus bi bestaldera, amazortziken bi, beraz, x-a amazortziken bi, zati iru. Ja, biak bakanuta ditugunean, kao, x-a bardina da, x-a bakarra da, beraz, amazortziken bi berdin iru eta minus bost gehi iru i izan behar dira bardinak. Orduan, bardintzen ditugu hemen lortutako emaitza biak. Bardinketa honetan, geratzen da ekuazio bat, eta bakarrik daukagu ez ezagun moduan ni. Zein dugu ebatzi. Ebazteko, hemen zatiki bat agertzen denez, gogoratu, zatikiak agertzen direnean, bider MKT, bider iru egiten badugu alde bietan, iru hau desagertuko da. Orduan, hau bider iru, eta iru bider zatikia, iru honeaz, deskompoz, simplifikatzen dugu. Iru bider minus bost, minus amabost, eta iru bider irui behatzi. Eta hemen, amazortzi kenbi. Elkartzen ditugu iak, eta zenbakiak bebai. Orduan, amaika i, berdin, hogeta amairu. Eta i askatzen dugu, biak zati amaika ginez. Beraz, i berdin, hogeta amairu zati amaika, iru. Eta orain, i daukagunean, x-a kalkulatzeko, ba, joko dugu, x-a askatuta dagoen lekuan, ipintzeko, edo bai hau, edo bai bestia. Posible izango zen, amen edo amen be erabiltzea eta x-a kalkulatzeko, baina zeran amen dagoen ja bakantuta, edo amen, eta errezago amen, ze ez dago zatikirik, ba, hobeto amen. Beraz, x berdin, minus bost gehi iru bider iru, minus bost gehi iru bider iru, iru bider behatzi, minus bost gehi bederatzi, lau. Tarun soluzioa, x berdin lau, i berdin iru.